gogoratu dituzu multzoen teoriak, osea, nola matematikan esplikatzen dizkiguten gauzak multzoekin, ez? Eta orduan, multzo batean egongo dira, ba, A letra guztiak, eta beste multzoan B letra guztiak. Ba, hori da gizon eta emakumeen definizioak, ez? Genitalidadaren arabera, hemen egongo dira zakiltxoak dituztenak, eta beste poltsan aluak dituztenak. Eta hortik ez da inor mugituko, eta beraien arteko harremanak izango dira X. Sistema patriarkalaren oinarrian esango nuke dagola lehenengo kontu bat, dala ia gauza guztiak bitan banatzeana. Eta, bueno, lehenengoa da, emakume eta gizonaren izendapena edo binarismo sexuala, ez? Generizatzen ditula pertsonak, eta ez hori bakarrik, ez? Ezaugarri batzuk ematen dizkie bai emakume eta gizon izendatzen dituzun gorputzoiei, eta botere harreman batean jartzen ditu, ez? Botere asimetrikoan. Alegia, jerarkia bat sortzen du eta gizonak guztiz privilegiatzen ditu. Mutil moduan sozializatua izateak suposatzen du, adibidez, espazio publikoa hartzea, espazio publikoan egutea, txikitatik, ez dakit, klasean gehiago hitz egitera, futbol kanpoan erdian egotera, altuago hitz egitera, gorputzarekin espazio gehiago hartzera, ez? Hori izan daiteke bat, espazio publikoa. Karo, guk demora guztian gure referentzia nagusiak gizonak baldin baditugu eta gainera espazio hartzen duten gizon batzuk bezala, horrek suposatzen du seguruna guk pentsatzea pixka mundua gurea dela eta horrek autoestiman segure eragina du, gure bizitza espektatibetan eragina du, gure aspirazioetan eragina du ez direlako zalantzan jartzen. Zema jende bulimika egon da, ez? Osea, ez dakit, atzenin, ba, gizartik transmititzen ere dualako emakume argal batena, eta horraz pasea amoldatzen, ba, psikologikoki eragin egizu, ba, gizartiatik, ez? Beldurra esentitzea, ez? Eta hori eskeikaragarria, ez? Beldurrek esentitzea, bortxatua izatearena, zalantzan jartzearena zure buruan, zure gorputzarekiko egongo diren objektualizazio guzti horiek esentitu behar izatera. Emakume hegemonikoa patriarkatuak definitu duena, goxoa bezala, ahula bezala, amatasune instintua duena, ez duena ahotsa altxatzen, neurri batzuk izan behar dituenak, bere bizitzan gauzarik importantena, edertasuna izan behar du, maitasuna aurkitzea noizbait. Guzti horiek badira, erabiltzen ditugun elementuak, emakume politiko horiek definitzeko, erabiltzen ari garena da, patriarkatua bera, gure buruak definitzeko orduan. Baina ikuste baita ere, zentzu horretan, emakume izateko eta gizon izateko modu desberdinak aurkitu beharko genituzke. Azken batean zertako gauden ezita, ez? Neska bezala sozializatuta, gizon bezala sozializatuta, goza desberdinak eskatzen zaizkigu, orduan gaitasun desberdinak garatzitugu. Ba, adibide bat jartzeti, ba, neska bat gaixotze zaigu edo mateio konortia galtzen du neska batek talde hontin, eta zaitu nek egitu di neska albon erizain lanetan, askoz dralogoa ikustia bi mutil. Eta gainontzeko delegatzia zaintza lana bi mutil horiei, ez? Neska beti, bueno, ba, zaintza hori adibidez, txonakeri bada, baina hori oso garbi ikusiko da. Txiki-txikitatik erakusten zaigu ere besteenganako besteenganako in behar degula emakumeok, ez? Izan behar degula besteentzat, nolabait. Eta horregatik egon behar degula guapa besteentzat, egon behar degula isilik hobeto besteentzat, egon behar degula baketsu besteentzat, eta horregatik bada oso zaila ateratzea amorrua, ez egitzea moda, ez pintatzea, ez depilatzea, ez, bueno, gehan bezala edo guk nahi degun bezala izatea, ez askotan
itxutu itegea, ez, oso zaila da jakitea guk benetan zer nahi degun, dazkagulako, bueno, ba, kanpo, bueno, eragin eta eraso, bai, pila bat orduan, bai, eguneroko borroka dau. Nik eskolan ikusten ditut ume asko, kategoria hegemoniko horietatik aldentzen direnak, eta gizarteak gogor zigortuko ditu, bere genero rolak eta estereotipoak bete ditzaten. Txean da seguntzer ikusten dan, eta egia da gainera, badarela beste elementu batzuk familiak berak ez dituna kontrolatzen, regulatu egiten dituztenak umearen jarrerak, ez? Esate baterako, ba, ume bati adin batean panpina gustatzen bazaizkio edo soinekoren batekin eskolara jutea edo ez da ezer gertatzen, baina adin batetik aurrera bai, ez? Gogoratzen dut ikasle bat, esaten zuena, ez? LH-tik, LH-an ja ilea luzea zuen eta hasi ziren berarekin sartzen LH-en eta DBH lehenengo mailarako ja moztu egin zuen ilea. Ez eta gainera goitizena jarri zioten. Hor arazoa sortzen dion jendea da hetero horrek. Eta arazoa sortzen dion jendea hetero darako ez, ne, heteroseksuala darako ez. Heteropatriarkatua, bueno, da aurrizki batzuk pixkako estatu zaiguna txertatzen, da nik uste gero eta erresago zatitula jendeak eta ulertzaitula jendeak, ez? Esango nuke, heteroaragoa dela gizartearen produkzio erregimen bat, nun determinatzen diren korputzen nortasunak eta nolakoak izan beharko diren beraien harreman sexualak, espeziaren produkzio mota jakin batetara eramateko. Eta espezi, oza, forma jakin hori izango litzateke ez, nun aita eta aitak balio batzuk ditu, amak beste balio batzuk ditu, eta unitate familiar kapitalista eta normatiboa bermatzen denez. Hori da heteropatriarkatua. Eta horrek suposatzen duena da, hor murgilduak dauden gorputzak nortasun markatu batzuk izan behar dituztela. Ulertzea heteroseksualitatea autu edo desira seksual edo lehentasun seksual bat bezala falazia bat da gaur egun. Falazia bat da inorrezalako armariotik atatzen heteroseksual bezala. Falazia bat da heteroseksualitate presuntzio bat dagoelako gizarte honetan. Dagoelako eraikuntza hetero arautu bat. Hau da, eta hetero esaten daunean ez da jazure desira seksuala. Da horrek guztia daukan antolakuntza, ez? Hetero arauak esan nahi du, bikotera bideratua dela, umeak ukitzea bideratua dela, familiaren eraikuntza X bat egitea bideratua dela, horregatik izan leke lesbiana pareja hetero arautu bat. Ulertzea zebiskat komplikatzearen kontzeptua, ez? Askotan hitz egiten dugu patriarkatuaz edo heteropatriarkatuaz, bai nolabait indarra jartzeko ere arau heteroseksualak dakan garrantzian gure jendartean. Arau heteroseksuala esaten degunean ez dugu esaten bakarrik zein gustatu bertzaigun edo zeinerekin oheratuko gean, bai baizik eta bueno, sistema politiko, ekonomiko eta sozial oso bat da. Ez importa zein egin dituzun txortan, baita ere importa du, ez? Zetero arauak esaten du baita ere, gorpurtz bakoitzak seksuan oki behar duen lekua zein dan. Hola gora ikita, ez? Bat aktiboagoa da, bestea pasiboa da, bat da zuloa, bestea da sartzailea, baten plazerra da zentralidadea, bestearen da kasualidadea, eta bar, eta bar, orduan, hetero araua hori da, ez? Noraino iristen den hetero araua, ez? Txortaketaren koreografia bat markatzen du, ez? Nun ja, emakume bat eta gizon bat enroiatzen direnean, zu emakumearen paperan bazaude, eta niri hau gertatu izan zaiz, eta enroiatu naiz, ba, baineskekin eta mutilekin, ez? Eta horrean, mutilekin koreografia erabat itxia dago. Txortaldia ere markatua dago, ia, ez? Zeintzuk izango diran pausu horiek, orduan, ba, azken finean, nortasunaren, ba, hori erroetara juten dan, erregimen politiko, sozial eta seksual bat. Bueno, jende bat ofenditzen da, zer du txarritik heterosexualizateakoa, zu jakingo ez du nien, ez? Baina ez da hortaz ari.
itxasu larrutan nahi zunakin, no aldezunakin, da gizarte antolakuntza bat ez egea, ez? Eta destinu bat ez, ez? Etero destinu eta etero arau bat, denoi eragiten diguna, eh? Denoi eragiten diguna, ez, denoi horrezkapetzen.